Arratzalde hon danoi, hasieria emango iseu 2026ko martxoko 26ko plenoa. Gai zerrendan, 4 puntu erregu galderak barne, lehenengoakin hasiko gea, otsaileko 26ko ohiko bilkurako akta, zehose aldatzeko, ez, Inigo, ez. Bale, bigarren puntuan, beti bezala, otsaileko alkate hirigintza eta jendarteko ebazpenak, alkate ebazpenetan, 21-tik 52, 22 ebazpen, hirigintza ebazpenak 7-tik 17ra 11, eta ongizate ebazpenak 7-tik 12ra 6 ebazpen. Hemen zehose? Ez. Bale, jarraitzuko dugu aurrea, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Aitor. Arratsalde on danoi. Bueno, udal jarduerako kudeaketari lotuta, esan udaberrixe bat datorrela eta kirolei lotuta makina bat ekintza dakaula. Esatekotan edo nabarmentzekotan, dakau emakume palistan pala txapelketako finala, eta baitxe ere, astebuko ere honetan, arrantaldeko neskak Gipuzkoako txapelketa dakae, esan ligako txapelduna badiala, eta astebukero honetan dakaela Gipuzkoako txapelketako finala. Orduan, esan bezala, kirolei lotuta, udaberritxean sartzen gea, eta makina bat kirol ekintza dakau, urte ontako ere bai. Garapenai lotuta, edano dakigu, berdela hastian gozela, sartuta, juntzan hastian euki ginen berdela aipamena, Galbatxoko kofraixak eraman zoan berdela aipamena, eta, aste honetan, lehenengo mezua, herritxarrei esan, berdela badauala. Orduan, juntzan urteko zahatak ezian honak, baina esan berdela badauala. Orduan, hau esan da, aurten ere, ekintza asko dakau berdel asteako, gaur adibidez, berdel maridajia, bixar, zesta txapelketako finala dakau, berdel finala, merkatu txikire ordo, artiza basoka, umeantzako jolasak, pintxo daztaketa, herriomerixak, ez zenbat gauza. Eta urtero esaten duen bezala, eta azkenengo berdela aipamenian esan ginen bezala. Hau dana esango posible, herriko bolondrezak espalin bazoen parte hartuko. Orduan, amendikan eskertu herriko bolondrezaik, aurten ere, ordo zelako, ekintza hauedanak aurrera eramateko. Eta, bukatzeko, esan jarduera bezala, akualkultura eskolai lotuta. Eusko Jaurlaritzan egon ginean, lakuan egon ginean, hezkuntza sailekin batuta, badakigu, akuakulturan egoeri, akuakultura eskolan egoeria zelakua dan. Azkenengo urte hauetan gozentzutzen akuakultura eskola berritxun behar dela, irizgarri pini behar dela, estrategikoki onura bat lekeralezan herrixantzako, da, batu ginen hezkuntza sailekin, da, bai lekero esan, konpromiso badauala, hezkuntza sailetikan, akuakultura eskola berritzeko. Bai esan, eremudana hartuko lukela akuakultura eskolak, berrixak, eta hasiera baten aurrikusten duen kronograma esango zana zan 2026 urtean, aurten, exekuzio plana o proiektua bukatuko lukete, eta 2027 urtean, lizitatu eta exekutatzen hasi. Hori aurrikusten dugu, hori izan digute hezkuntza sailetikan. Bai hortako esan ere bai, gainean dagoen malda, udaletikan aktuatuen behar dugu, malda hortan, eta hortako dakau SAP diru laguntzak malda hortan aktuatzeko. Orduan, udaletikan dakaun aurrikusten duena da, lizitazio prozeduru baten sartu 2026 urtean, hori ere malda egonkortzeko lanak etxen azteko. Baina esan bezala, notizia ona, akuakultura eskola mutriun gelditzen da, eta berritzia dijuaz. Eta esan baitxe ere, formakuntza berrixak aurrikusten duela akuakultura eskola berri hortan ematia. Arratsalde on danoi, ni pixka kulturatikan komentatzeko, udaberrixan sartu gea, eta apirilean liburuan hilabeti eukiko deu,
eta pixka bertako egitaraua gogoraraztia. Aurten liburu hilabetea pixkat indartu nahi izan deu, eta beste eskaintza bat ekarri herrira. Eta hori dela eta apirilak 17 30 bitxartean karteletrak izeneko erakusketa bat egongo da Sabielen. Erakusketa hau palindromoei buruzko erakusketa bat da. Eta erakusketa hori aurkeztea etorriko da apirilak 16an bertan Joseba Sarrionandia. Eta erakusketa berdinakin lotuta ere bai, apirilak 24an ganbaran eukiko dugu Mursegon kontzertua. Horrez gain, liburu hilabetean barruan ere bai, eukiko ditugu 2 liburu aurkezpen, bat izango da apirilak 18an Merkatu plazan, merkatu txikiakin batea izango dana, eta aurkeztuko dugu bere liburua Honintzen beitak, deitzen dana Bizitza baten txatalak. Eta gero, apirilak 28an, eukiko dugu beste liburu aurkezpen bat, kasu honetan etorriko da Katixa Agirre idazlia, aurkeztea barne zerbitzuak bere azken lana, eta horrekin batea egun horretan bertan ere bai izango da Siriako Andonegin aurtengo mikroipuin lehiaketako sari banaketea. Horixe. Oso ondo, eskerrik asko Bixoi. Aurrera jarraitzuko dugu orduan, 3. puntuakin. Gipuzkoako urak eta Mutrikuko udalaren lankidetza hitzarmena. Portukaleko hornidura eta saneamendu sareak berritzea lehenengo fasia. Hau 2025ko hirigintza batzordetan eta komentatu zen, zela ikusi izan biharra, Pinasteixikan portura dijoan saneamendua berritzia, eta hor eskumena Gipuzkoako urakena ere badanez, erabaki izan beurakin jarri, eta onena izango zala gauzak adostia, eta adosten gendunean hitzarmen bat sinatzia. Orduan, hitzarmenak jasotzen ditun puntu nagusixak, proiektu osoan lizitazioen presioa 413.107 euroko izango da, bezabarne. Hortik, Gipuzkoako urakek, beak 198.000 euro ordainduko ditu urfekalak bideratzeko, 147,84, eta udalak 215.000 euro euri urak bideratzeko, 152. Exekuzio proiektua urak kontratatuko deu, obra zuzendaritza 11.175 eurokoa izango da, bezabarne, hau ere, eta segurtasun da osasun koordinazioa 3.000 eurokoa, eta honebixak aurretikan esan dituten portzentai horrekin erdibana, 52 eta 57 portzentai horrekin ordainduko dira. Gero aldaketa ekonomikoa baldin badoz exekutatzen azten geanean, udalak hartuko ditu bere gain, bere proposamenak izan badia aldaketa horrek, eta Gipuzkoako urak hartuko ditu bere gain, bere proposamenak izan baldin badia aldaketa horrek. Eta, Mutrikuko udalak guri tokatzezaku zen 215.000 euroak ordainduko ditugu 3 urtetan, eta aurten hasiko gea ordaintzen, 2026 izango da lehenengo urtia. Eta hori pixkat labur bilduz. Ez dakitxo honen zeo zebalakazuen esateko. Ez, labur esan gu ados gozela, guztiz biharrezkoa dan obra bat irutzen zaku dela, gisa da tramorretan tubak oso saneamendu oso zarra da, eta etxe azpixetatik pasatzen dira, eta niak horretzen egorri inguruan bizan egurtazkotan, eta inundazioak izan zianean tuborrok errementatu, eta horko bodega danak eta inundatu zian, eta hori. Orduan hori, etxe azpixetatik atea eta kalerdira pasatzea, nik uste dut aurrera pausu dela, eta baitxa urfekalak eta teurigurak separatzen hasti ere, progresiboki inbiarko deun gozat izango darri guztia zabaldu, baina aurrera pausu dela, inbiarreko obra bat, eta dauz. Inigo? Jonek esan duanaren hildoan, konpartitzen dugu horren beharra, eta ideia hona hori. Fluvialak banatzen hastia, bestean urgentziarekin batera, fluvialak pausoka, bintzat, sortu handia izango da guretzako, baina, egin beharreko gauza bat. Oso ondo, bozka bengo dugu orduan. Gipuzkoako urak eta Mutrikuko udalaren lankidetza hitzarmenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. Eta azkenengo puntua, erregu galderak. Batek, Jon, ez, Inigo? Ni dugu dakat, 3 gauzatxo esateko. Lehena, esan dugu beste pleno batzutan, landaketa forestalaren inguruko
idatzi batzuk dakaula sartuta, legozkotasunaren ingurukoak, eta bueno, pixkat, baia noizbait batetikan jasotzen dugun erantzun bat honen inguruan, eta bestetikan ia aiatzen gehan aman komunezko ikusmira batea, gai honen inguruan. Da gai bat nahiko denbora daramagula tratatzen eta nahiko ginen pixkate pausoak ematea. Gero, bestetikan bide publiko baten itxiareri buruz, beste idatzi bat dakau sartuta, eta, uste dugu udalak bide publikoak, onura publiko bat izanik, udalak eduki beharko lukela, ahalegin berezi baten beharko lukela hauek defendatzen. Badakit, ekologian tratatu dugu gai hau nahiko bide, bide publiko orokorrean, uste dugu, badakigu jabetzen geha ez dela gure herrixan arazo bakarri, baizik eta da edatuta dagoen arazo bat, baina usten dugu, bere garrantzia daukala eta azkenean onura publikoan desagerpena da danontzako galera bada. Eta hori haitxik, pixkate gogorarazteko gai hau ere. Eta azkenik, hau punto bezala, ia berririk aiatu da portuko dikeren luzapenaren inguruko esleipen berriakin. Hori ez da aiatu ezer, ez dut ez. Ez guk ere ez dugu topatu ezer egon gara behiratzen boletinean, Europako boletinean, eta ez dugu ikusi ezer, orduan ez dago hortaz nobetadik. Ja, pasatu, nahiko denbora pasatu da, eta... Bestela batzordetan, Bai. Nahi desu moduan, bai. Bueno, lehenengoa, ez dakit, landaketa forestalana, ez dakit, zaizten ezketan laguntzan txio, Bueno, bata besteekin digua. Bueno, ez, konkretukin nire galdera zen, idatzixak, langudakau idatzi batzuk sartu da aspaldi, eta garantzen. Osea, galdera konkretu hori esan, bestea zen, pizkate, testu inguratzeko. Ez, nik uste tala ere, landaketana ekologian tratatuko deula, eta han erantzun, eta garapenian ere izan lehike, ze garapenetikan ere diru laguntza horre bideratzen dira, eta bide publikoana, bai, ekologian esan dezue tratatu dezuela, eta hirigintzan ere tratatu lehike, eta hortxe, nik uste, hau baino egokixo dela. Eta aeroportuana, esan dizuna, ez informazio bestako binigo. Bueno, honen beste orduan, bukaeri emango izegu horko plenoa, da eskerrik asko da noi.